Ni Luken Bigo naiz, baserri berriko I+D, eta bertan hasi nintzen duela 3 urte, eta hor jarraitzen dugu. Oraintxe bertan, baserri berri eta kokusek sortu duen laborategian gaude, ez? Azkenean, beraiek teknologia eta zientzia jartzen dute, eta guk gure sukaldaritzako jakinak eta horrekin batera hau sortu dugu, ez? Ni hasi nintzen boleoz azkenean, ez? Oso ikasle txarran nintzen, eta azkenean gurasoak esan zidaten lana bilatu edo ikasi. Hasi nintzen lanean, gustoko nuen, eta gero Gamarrako hosteleritza eskolan sartu nintzen. Eta hortik aurrera beste jatetxe batzuetan lanean. Mugaritzen egon nintzen, gero Txipren, Italian egon naiz orain, Perun ere egon naiz lanean. Eta ikasketak izan ditut, baina azkenean nola ikasten den hobeto praktikan jartzea da. Azkenean hemendik irten eta beste leku batzuetan lan egitea eta kultura ezberdinak ezagutzea sukaldaritzarako garrantzitsuena da. Nik uste azkenean gehien ikasi dudan lekuetan hemendik kanpo izan da. Mugaritzen bilela, Iruñako tipo bat ezagutu nuen, Iñakik ezagutzen zuela, eta elkarrekin hasi ginen lanean La Kapilla jatetxean. Proiektu politarekin, estatuko sukaldari eta kanpoko sukaldariekin, eta oso talde politarekin, baina gauza bat dela edo ez dela, azkenean proiektua ezin ondo irten, batez ere han bilatzen zen kontzeptua guk genuenarekin ez zuelako ezer ikusi. Eta pixka bat, kokoteraino ginela besteengan lan egiteaz, bidai bat egin genuen, Perura joan ginen lanera, hilabete bat elkarrekin, eta pentsatu genuen nola proiektua hasi eta baserri berri ireki genuen. Baserri berri azkenean jatetxea da, ez? Jatetxea eta beste hainbat gauza, baina baserri berri I+D bertatik ateratako eta kokusekin egindako investigazio taldea da. Baserri berri I+Dek baserri berrirentzako egiten du lan, baina horretaz aparte beste enpresarentzako ere egiten du lan eta beste leku batzuetan egiten du lan, ez bakarrik baserri berrirentzako. Azkenean beste enpresa ezberdin bat da, baina baserri berrirekin lotura hori duenak, ez? I+D azkenean da investigazio arloan arloari buruz egiten duen pertsona, ez? Orduan ni hemen egiten duana da azkenean baserri berriko edo beste arloetako investigazioa sustatu. Hemen ikusi dezakegu pixka bat gure aste hauetako eta hilabeteko planina, ez? Eta asteko hemen badaukagu, pasatu den pintxoaren asteko gure proposamena, ez? Azkenean pixka bat nola azaltzen duen zientzialaritza eta sukaldaritzaren arteko fusioa, eta zerk egiten duen zer. Orduan, ikusten duzuenez, hemendik ere badaukagu soportea. Eta pixka bat nola hau egiten da laser mosketa makinarekin. Gero, azkenean hau da puzle bat egingo bagenu bezala, ez? Dena moztu eta gero pegatu eta forma egin. Hemen badaukagu baserri berri orain sartu behar dugun menu berria. Nafarroako altuera ezberdinetan egindako menua da, ez? Ikusi dezakezunez, hemendik hasiko gara Txaurin, gero Bazagaitzera, Lekunberri, eta pixka bat hemen daukagun materiala eta makinarekin egindako menua izan behar da. Zer esan nahi dut honekin? Orain arte egiten ari garen guztiz kontrakoa den menu berria egingo dugu. Ikuste
beste gastronomia ikusteko beste mota batetako menua izango da. Bueno, pues adibidez hemen hasiko gara ardo txuri batekin, ez? Izatez ez da ardo txuria, baizik eta ematen du ardoa dela, baina etxauriko gereziekin egindako ardo bat da, ez? Gero Lekunberrin, maskaradako txerri famatu hori egindako hori, croissant bat edo delakoa. Azkenean menu honekin guk egin nahi duguna da pixkat jendeak jandezala platera edo ikusi dezala platera, baina benetan ez dena jatea. Trampantojoa deitzen zaio horri? Trampantojoa hori da. Orduan menu hau horretan asko sartuko gara, ez? Zainzuriekin eta arrautzarekin egindako tarta bat, ikusterakoan limoi tarta bat ematen duela, baina gero zainzuri tarta bat dela. Nafarroako untzi eta barraskioekin egindako gisatua, baina azkenean karakola bat da, ez dakit nola ditzen duzuen hemen, ensaimada edo karakol bat. Eta adibidez ere, txori forma duen Marruekoseko samosa bat, adibidez. Hori, azkenean jaten duguna, ematen ez duena jaten dugu ez. Adibidez, laser mosketarekin ostoreak moztu, gero moldeak egin, molde asko egiten ditugu ere hemen makinarekin, artoaren formarekin egindako molde bat egingo dugu. Eta azkenean, gero ere intxaur saltzez egindako intxaur faltsu bat ere. Eta hemen daukagun teknologiarekin aplikatuta menu ezberdin bat egin ez. Beti egiten dugu kanpoaldeko gastronomiarekin egindako fusioa. Azkenean kanpoan ezagutu duguna, praktikan hartzea oso garrantzitsu iruditzen zaigu, eta gainera jendeak badauka ere bidaiatzeko nolabaiteko ere modu bat, ez? Adibidez egiten duguna da, betiko plater bat, txangurroa donostiarrera, baina kokus makinarekin mosketa egiterakoan ematen diogu txangurro forma, ez? Kauterizazioarekin forma eman, eta gero labean sartzerakoan puztu. Orduan jendeak karramarro forma duen zerbait jatea oso berezia da. Hau da gure makinen artean daukagun bat. Ikusten duzuenez, irude makina bat da, eta horren ari gara kokus makina atzukuntzen alimentariarako. Eraman behar dugu orain alimentariara, jendeari erakusteko eta gastronomia eta ostalaritza munduan saltzen hasteko. Ari gara egiten, pixka bat txukundu, bordeak egin. Honekin egin dezakegu irude forman nahi dugun edozer forma, ez? Plastiko honekin, bobina honekin joaten da jarri diogun itxura hartzen. Guretzako garrantzitsuena eta gastronomian aplikazio hori handiena daukana kokus makina, ez? Izatez, laser mosketarekin dela egiten da, baina orain ari gara probak egiten, adibidez, estrusore ezberdinak aldatzen, ez? Orain adibidez, tomatearekin ari gara probak egiten.
hasi gara ere txokolatearekin probak egiten. Baina, bueno, momentuz, gastronomian aplikaziorik handiena duen zati bat da, eta ari gara probak egiten. Saiatzen gara ia guztia egiten. Azkenean proiektu honen zera da makina honi utilitatea edo ateratzea, ez? Eta beste hainbat makina ere frogatu eta gastronomian sartu. Gure filosofia, guk sinisten dugu asko adibidez taldean. Taldearengan sinistpena, konfiantza, guztien artean lana atera, eta bueno, gero sukaldaritza arloan, betiko sukaldaritza, baina beste ikuspuntu batetik begiratuta eta batez ere kreatibitatea edo. Ez da erreza, baina azkenean elkarrekin daramagun denbora asko daramagun taldea gara eta elkarrekin oso ondo ulertzen gara. Eta bueno, egia esan ez da berdina 5 pertsonentzako egin probak egin hemen bezala eta gero 50-60 pertsonentzako zerbitzua ematea. Horretan ere, gauzak pentsatzerakoan pentsatu egin behar da. Azkenean ez ditugu langileak 5 ordu eduki nahi lanean gauzak egiten, ez? Orduan, bueno, hasieran kostatzen da, baina pixkanaka erritmoa hartuta ondo irtenen da. Hemen ikusten duzuenez, gure sukalde daukagu, laborategiaren parte garrantzitsuenetakoa. Hemen egiten ditugu froga guztiak, hemen artxibatu egiten dugu dena eta froga guzti hauek gero jendearekin praktikan kanpoan jarri baserri berri. Hemen daukazuen nola dagoen hautsa, ez? Kasu honetan eskaiola da edo izan daiteke edozein hauts. Makinaren zati honek egiten duena da likido bat bota, mugitu, hemen parametro bat sartzen da, edozein forma, adibidez baloi baten forma. Orduan egiten duena da makina horrek mugitzerakoan leku ezberdinetan likido hori bota eta egiten duena da forma hori sortu, ez? Eta gero hemen ja, da nola makiatzeko lekua, ez? Eskuak sartu, kompresorearekin detailak egin eta herramienta ezberdinekin ja amaitu, ez? Hau dira, Kokusek orain atera behar dituen makina, nola esan, saltokietara atera behar den prototipoa, ez? Azkenean guk lan egiten dugun prototipoa oso prototipo handia da eta hau izan behar da saldu behar den makinaren hori proiektua, ez? Hemen gaude ja bat amaitzen, hori amaituta dago uste dut. Ikusiko dugu, ere? Azkenean dena da berdina, ez? Eta gero ere, funtzioak asko erreztu dira, parametroak bakarrik sartu eta berehala nahi duguna egin dezakegu. Ez da beste makina bezala, ez? Azkenean beste makina ikasketak eduki behar dira erabiltzeko, ez da erreza erabiltzea. Azkenean gure filosofiaren parte da ere, ez? Sukaldaritzako maila altuko nivel hori jendeari hurbiltzea, ez? Eta prezio merkeetan. Bai, guk etorkizuna bai, baina biharko etorkizuna, ez? Hurrengo egunean agian beste gauza batetan egon gaitezke. Beti daukagun parte ona hori da, ez? Beti evoluzioa eta gauza berriak bilatzen ari garela. Arrakasta hori ukitzeko eta jendea liluratzeko edo pauso bat aurretik egon behar gara.
Hombre, pues, zailtasuna ez, baina lan asko dago aurretik, azkenean. Kompetentzia gastronomia munduan bai oso handia. Baina, bueno, nik uste dut pixkanaka burua ateratzen ari garela eta joango dela entzuten gure proiektua eta proiektu interesgarri bat daukagula esku artean. Bueno, niretzako azkenean bizitza. Nire bizitzako parterik garrantzitsuenetakoa da. Eta, bueno, motivazioa aurrera jarraitzeko gogo handiak eta, bueno, azkenean bizitzeko modu bat edo filosofia modutzat ere hartzen da, ez? Gastronomia ez da bakarrik edo sukaldaritza ez da bakarrik lana niretzako. Azkenean hortik kanpo ere nire egunerokotasunean ere nabaritzen da, ez? Nolako lana dudan eta nolakoa nahi zen eta nune egon nahi zen lanean, ez? Bai, egiten dut, asko gustoko dut eta jendearentzako sukaldatzea maite dut eta oso ondo pasatzen du gainera sukaldatzen, ez? Batez ere, maite duzun pertsonentzako sukaldatzen duzunean, hori da garrantzitsua, ez? Azkenean gainera desiatzen daude, ez? Nola bueltatu etxera eta beraientzako sukaldatzea opari bat bezalakoa da. Sakrifikatua da bai, eta nik uste dut bertan lan egiteko asko gustatu behar zaizu. Baina, bueno, esan duten bezala, esanako guztuan opika, ez? Azkenean... Ordu asko sartu behar dira egunean zehar? Bai. Azkenean batez ere beste gauza ezberdin bat eta besteekiko diferentzia somatu nahi bardin bada gauza ezberdinak egin behar dira eta ordu asko sartzea implikatzen du eta leku askotan egotea implikatzen du, ez. Etorkizunean baietz, azkenean guk tendentzia bat markatu dugu Iruñako eta Nafarroako gastronomia arloan eta somatzen da pixkanaka nola jendeak ere aldatzen dituen gauzak eta ikusten duen nola gauzak hobetu eta gauzak aldatu behar diren, ez? Baina nik uste beti lehen esan dizudan bezala pauso bat aurretik egon behar garela eta horregatik hasten ditugu horrelako proiektuak, ez? Oraintxe bertan Nafarroan I+D duen jatetxe bakarra da Serridori. Eta, bueno, horretan pioneroak gara eta beti zerbait ere asmatuko du hurrengo batean, ez? Bueno, galdera ona. Bidatzea gastronomikoki niretzako izan da gauza asko, batez ere heldutasun aldetik eta bizitzerakoan ematen dizkizun baloreak, ez? Gastronomia ikastea nik uste dut beste gauza bat dela, ez? Horrelako bidaiak egiterakoan. Pertsonalki eta pertsona bezala gauzak beste modu batean ikustea laguntzen dizu, ez? Eta nola beste jatetxe askotan lan egin ikusten du zer nolako egoerak bizitzen diren leku horietan eta beste ikuspuntu orokor bat eta pentsatzeko modu bat ematen dizu, ez. Oraindik ere bidaiatzeko izango dituzu hainbat leku ere, ez? Bai, oraindik asko bidaiatzeko falta zait. Orain maiatzaren hasieran Sangaiera goaz, 8 egun. Eta, bueno, beste ikasteko bidai bat eta esperientziak bizitzeko leku bat izango da. Gu baginen ja, 3. urtea aurkeztu ginela. Lehendabiziko urtea Kapilan izan zen. 2. urtea, kriston porrota izan zen. Eta, ja 2. urtea gasari berrin eta 3. ja aurkezten,
irabazi egin genuen pintxoaren astea, eta guretzako mundiala izan zen, ez? Hain gazteak izan da 2 urteko jatetxe batekin, guretzako izan zen kriston arrakasta, ez? Badirudi baietz, ireki genuenean, azkenean beldur ginen, ez? Eta pixkanaka ondo sartu gara Iruñako gastronomian, eta kriston arrakasta eduki dugu. Eta hemendik aurrera gauzak hobetu eta geroz eta ikusgarriagoak egitea espero dugu proiektu honekin. Azkenean hori pixkat izan da peleo kontu bat, ez? Baserri zen betiko taberna eta baserri izan behar zen izen azkenean, ez? Orduan bakarrik genuen modu bakarra aldatzeko zen zerbait gehitu. Ezin zen izena guztiz aldatu. Orduan baserri berri.